Erru bezalaitik eta partida hasi da. Behan du xamar gabiltza, alperkerian, baina kontu da bigarren minutua beter dela eta argixeago, Urume aldetik ere estalixeagoa, baina bueno, ozberoa eta eguraldi dagokienez, aitzakia handirik ez, ea bat zelaia moldatzen diren behar bezala bi taldeak eta partida polit bat ikusi ahal dugun. Berakoak erasoan. Erraniren ensegulerotik, 22 metrora, hagen aurrean, eta Uztartze irekia irabazi eta eskura jokatu nahiko dute. Montoya epaileak txistua jodu, eta baita lortu ere. Errekaldetik, bere ensegulerotik 10 metrora, aukera politia, baloia bizkutera jaso, Uztartzela osatu, eta enseguleroraino ahal izan ezkero behintzat, bultzaka, eta holaxe dihardute aurrera doaz Hernaniarrak. Ensego egiteko aukera handiarekin, eta gainera zigor kolpea agindu du Montoiak, eta azkenean ensegua. Ezkerraldetik, Uztartze bildua. Pres Martxel Aramendi, baloia pasabidean sartu, Hernani bultzaka, baloia berdegunean, 3. lerrokoen hankapean, eta azkenik, baloia jaso, ezkerraldera eskura jokatu, keinuak eginez, luze, eta hor pasabidea aurki dezake, baina ez, defentsa lortu du, traba egitea erasoari, eta orain hurrengo fasean eskuinera eskura jokatuz, Martxelek berriro pasea, baina defensa gogorra izan da oraingoan, baina jarraitzen du eskuineranzko zentzuarekin, momentuz ongi defenditzen bera, baloia bigarren lerrokoentzat antolatzeko hurrengo fasea, eta hor, ea zer nola amaitzen den jokaldia. Berriro ezkerre galean, barrura sartu, eta agapean dira Hernaniarrak ensegua. Azkenean, beste bi puntuak gehitzeko markagailuari aukera aparta, ezin hobea hagen aurrean delako, eta Hernanien kontra, azkar jokatuko dute, Donostiarrek eskura jokatu luze, eta baita ezkerre galean baloia jaso eta ensegu egin ere, alde batetik bestera baloia jokatu zertan den, Martxel Aramendi sartuko du pasabidean, baloia hagen aurrez aurre iaia, baloia bikain jaso Mikel Perezek berdegunetik eskuinera jokatu Martxel Aramendik, eta ensegua izan daiteke, bai zailegatu, hortxe, ez zailegatu ez, urrun xamartzegon oraindik. 7-10 metrora zigor kolpe, zazpina jokalari, luze, eta gibelean bikain hartu dute, Hernaniarrek, Mikel Perezek, eta ondorioz, jokatzeko aukera, Uztartze irekia, baloia nagusitu, baloia jabetu, Martxel Aramendi aginduak emanez, eskuinaldera zabaldu, ostikatxo eman nahi, baino ezin, eta ondorioz, baloia Donostiarren alde. Jarraitzen dute Donostiarrik erasoan, baina ustez baloia aurrera hori zai Donostiarrari, baina ez du zer agindu, eta orain Hernani kontra erasoan, edo bintzat erasoan, bera-beraren zelaian, eta zigor kolpea bera-beraren kontra eman ondoren, Donostiarrei, bera-bera da, 2. postuan, 32 punturekin. 4. postuan, Pesek Belenos, 24-rekin,
Gaztedi 21ekin.